Horren konzentrazio egun bertan egun nien, iraili usto zala, ez da horreko hain bat. Iraili, dana horrek egin irulekuten. Bai, hemen jartzen dago, irailaren lauan. 1922ko irailaren lauan. Lauan jartzen dago. Zangotzan, Usurbilen eta Durangon. Hori izan dira. Eta zelan joan zinen zu horra, ba, nogaz? Hor uste, ez da giziko teneroz, haitek esoztan patxo eta garitaskon, Durangora, gure gozo. Zer da horra eta batxera esan. Niak horrela zen, trenak gorra eta berak iratu bari egun guztien egon zela. Zan konzentrazio bat, uste dozala, ez da gino organizatu dugu zan, seguramente alderdize pelne hori nahi zen ozan. Zera, mendigo izaldien bilerak. Uste dut, erakuela, irulekuten egia, araban ez, Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian. Ia gurenean, bajur, zela. Garitan da patxon ondotik aldenez gero egun guztien, etxeratorriak da. Hoi ginen, da eskurtiko frontoia daurlekutik, haren ostien, diferente da, adanak, nizena hori bat egun, zela. San Roque daño. Hor bat, da, handik, Elixako torria, uste zen, Baitan agendez beterik. Ipiniti eguen, eszenario handi bat, adarrakin, zueizen adarrakin da, danak berrez digite, teluma boruen, da, mutiko borduen, da, antxeal biluzan jarritu. Da, bizizko zera betortzen, mendigo izan dira. Txekitu, gertakuek eta doktore, akamera zuzia eta prakamera behira zagin txapela egin. Nik uste dut gutxi egizela nazionalista. Hango berban bizek eta diarrak eta kantuek eta, bueno, izan zen, sekule, gutiko denporan, hainbizte lagun tekniko baten, ez dut ikusi.